Trapua aipatu didanean, auzoko aspaloian agertu zen Andreas gogoratu naiz. Bat arroza zeukan soinean, eta Glasek poteak putzu urdina eratua zuen, haren buru lehertuaren ondoan. Ez da bakarra, esan zuen kafetegiko bezer batek. Trapua eskua dutela, botatzen dira. Kristalak garbitzean jauzi direla antzeratzeko. Familiak asegura kobra dezan, bai. Bista beheratu nuen azalpen arrazoien nala. Ark eragindako dartada disimulatzeko. Eta kikararen ipurdian kafeak utxitako biribil zentrokidei behatu nien. Bide itxe baten itxura hartu nien izen mitikos beteriko laberinto batena.